gorterik dago mamua, lehenengo tartean, gorterik dago mamua. Fantasma, fatalin naiz ni, fatalin naiz ni, fatalin naiz ni. Fantasma, fatalin naiz ni, fatalin naiz ni, fatalin naiz ni. Eta horrela jarri ziren guztiak bizitzen pentagrama enea etxean. Baina repe, badakizu oso musikazalea zela, eta orduan proposamen bat egin zuen. Aizue, oso ondo dago gutako bakoitzak peixu bat izatea, baina falta zaio etxe honi kanta bat guztientzat. Ez? Ez zaizu iruditzen? Bale, eta horrela, kanta bat sortu zuten, guztientzat baliagarria izango zena. Eta kanta hauxe da. Lurrean hor dago, rekantatzen jotaken, ni errenka alaikin, aegan etorri da, sol gure alkatean, laitona maitea, zizirena jolea, eta bukatzeko. Eta batek izan zuen, besteak, besteak, inork ez zekien nola bukatu kanta, ai, eta bai zer egin behar dugu. Inork ez daki, orduan joan ziren Euskal Herriko musikaririk hoberenen gana. Joan ziren piano joleen gana, trikitilarien gana, txistularien gana, baina inork ez zekien nola bukatu kanta. Dena saiatu ziren bukatzeko, ze zaila. Orduan, erabaki zuten munduari buelta bat ematea. Eta joan ziren Bienako orkesta zuzendaririk hoberenen gana. Ez zuen aurkitu, erantzunik. Joan ziren Indian sitar jole batzuk izaten dira oso musikarionak. Baina ez zekiten bukatzen. Jazz musikaririk hoberenen gana, oso musiko honak dira, jazz joleak. Baina ez da horrela ere. Inork ezin zuen bukatu. Eta desesperaturik, etxita, ja berriro itzuli ziren bere etxera. Denak triste esan zioten, baina ez dugu aurkitu kantaren bukaerarik. Tarrepek proposatu zuen. Aizue, zergaitik ez dugu berriro saiatzen gera eta agian azaltzen zaigu irten bidea. Oso ondo. Eta orduan erabaki zuten berriro saiatzea. Lurrean hor dago, kantatzen jotaken, ni errenka alaiki, baegan etorri da, sol gure alkatean, laitona maitea, zizirrena jolea, eta bukatzeko. Zein izan da, zein izan da? Zein izan da? Izan naiz. Baina zu zeintzea? Dorotea Borboka. Eta zer egiten dezu hemen? Begira, ni bizi naiz Dortoken herrian. Eta bidaitxo bat egiten ari gera munduan zehar. Eta gaur, hemen, azaldu gera. Nere lagunek bagoietan lo egin behar dute, baina nik nahiago nuen beste etxetxoren batean, eta entzun dut hemen musiko, eta etorri naiz musika asko gustatzen zaidalako. Eta izu, eta nola zenekien kantuaren bukaera. Eta kit, atera gintzait. Eta denak oso pozik joan ziren. Bale, Dorotea! Oso pozik. Aizu, eta zer nahi dezu esan zioten? Jo, begira, gaur gaua pasatzea nahi nuke, hauzten dira zuten txokotxoren bat, horrela gaua pasatzeko. Eta esan zuten, begira, etxe guztia okupatuta dago, baina libre daukagu. 3. tartea, nahi aldezu zuretzat. Oso ondo, gaua pasatzeko, espezial. Eta horrela, Dorotea Dordoka 3. tartean bizi zen. Eta horrelaxe osatu zen gure etxea. Pentagrama enea. Gogoratu dezagun, bukatzeko. 2. pisuan,
solferino. Lehenengo pisuan, bigarren tartean, hirugarren pisuan, balkoitikan zintzilik, lurrean tirita handi batekin, lehenengo tartean, eta hirugarren tartean, eta ala bazan, ala ez bazan, atera dadila pentagrama eneako plazan. Bueno, esango idazue solferino alkatea nun jarri zen bizitzen? Bigarren pisuan. Eta zergaitikan bigarren pisuan? Pisurik eguzkitsuena zelago. Eta berari eguzkia gustatzen zaio. Oso ondo. Eta Mikel Minali? Lehenengo pisuan. Oso ondo. Zergaitik? Hori da. Igo gailurik ez zegoen eta pisu hori horregaitikan hartu zuen. Laxoro Aitona, nun dago? Bigarren tartean. Zergaitikan? Hori da, solferino semearen gandik gertu egun naizuelako, ez da? Simon Sirena jolea, nun jarri izan bizi? Zuek badakizute gure eguneroko bizitzan izen batzuk oso luzeak direla. Jose Luis. Eta horren ordez, esaten dute, Jose Lu, pentagrama enean berdinak gertatu zen. Izenak luzeegiak zirela eta murriztu egin zituzten. Bere izenak erabili beharrean, ez izenak edo goitizenak erabili zituzten. Solferinoren ordez, sol. Mikel Minaliren ordez, mi. Laxaroren ordez, la. Reperen ordez, re. Domingo Gorringoren ordez, do. Simonen ordez, si. Fataliren ordez, fa. Eta Dorortearen ordez, do. Bueno, oso ondo. Orain egingo deguna da, nik makilarekin markatuko dut, eta ikuitzen duen momentuan zuek bere izena esan behar dezute. Az gaitezen. Solferino? Mikel Minali? Laxaro Aitona? Simon Sirena jolea? Repe Rokeroa? Domingo Gorringo? Fatali Mamua? Eta Dorotea Dordoka? Bueno, orduan, orain, egingo deguna izango da, nik makila jarriko dut eta zuek zein den esango dezue. Prest! Eta orain, gure pertsonaiek aurpegiak entzen diegu, baina berdin-berdina da, notak dauzkagu. Beraz, berdin egingo dugu. Bat eta ja. Sol.